izango dira, kexak beti bezala. Erne, bandera gorria astindu du. Itsasoko epaileak eta hasi da lehenengo txanda. Movistar banderaren 13. edizioa hemen Donostian. 20. segundoaren zain izango gara. Ea hor gora beraren bat dagoen ala ez jakiteko. Ez genuke nahi noski. Txampa bizian lauak. Bete da 20. segundoa. Baliozkoa da beraz irtera. Hor ditugu ontziak. Lehen kaletik Astillero, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Zumaia, laugarren kaletik Zarautz, eta hau ez da ez Bilboko ibaia, hau itsasoa da, berehala Santa Clara Uarte paretik kanpora joango dira, eta hor itsaso zabale. Asko, Olimpiarreran duela astebete Espainiako txapeldun izandakoak eta Salsamendi berak esan du horregaitik erabaki duela lehen asteburu hauetan rotazioak egitea eta aldaketa askotxo egitea. Hemen Hondarribia duzue eta Hondarribian ere eta oraintxe ontziak puntetatik kanpora, Hondarribiak burua hartua du eta erreferentzia horren arabera ia ontzi bat bai Astillerori. GPS-arekin koska txikiren bat gaurkoa ere estropada garrantzitsua. Eta estropadaren buruan Hondarribia, 3 segundora Astillero, Zumaia 6 segundora, Zarautz 10 segundora une honetan. Hori da GPS bidez jasotako informazioa. Eta hemen dira Zarautz. Beste test bat da, atzokoa Bilbon etzen ona izan, azkenak izan ziren, eta gaur ze gertatzen den itsaso zabaleko lehian. Eta 3 minutu eta 45 segundu bai, baserri, lanean ditugu denak, eta Hondarribia txukun lehen luze honetan. Bai, nik uste pixkat Hondarribiak erakutsi nahi dula, ez dela atzoko taldea, atzo egintzun lana ez zela bere lekua, eta pixka bat nik uste dute asmo horretan eta horrengoz ondo bideratzen, horre Mikel Orbañanosek egin zituen aldaketak, gaur hobeako izan dira, eta atzo egindako lana, hori, 9. leku hori ez dela beraiena, eta gaur ilusio eta asmo handiakin, erabateko beste erabat desberdin bateako estropada aterako zaiotela gaur, ila ziurtatzea, ez? Hor dira Hondarribiarrak bigarren kaletik ari dira, gogoratu lehen kaletik Astillero dela, 3. Zumaia eta 4. kaletik Zarautz. Eta balize da ingurura hurbiltzen ontziak. Momentuz estropadaren buruan Hondarribia. Ontzi bateko errentarekin ibili dira Astilleroren aurretik, Zumaia 6 bat segundora, Zarautz atzerago 10era. Eta orain tarte handia da Hondarribik Astillerori 7, Zumaia 8 bederatzira, Zarautz 15era maniobra egiten hasi dira. Hondarribiak maniobra egin eta badoa. Eta laister izango ditugu datoak pantailetan, argi dago Hondarribiaren errenta, benetan aipatzeko modukoa dela Jose Luis Erkizi. Bai, eta Astillerok egin du Ziabogare ez da oso ona izan, nahiko zabala, eta nik uste horre atzetik sartu dira, eta... 5-0 bat Hondarribiren denbora, 5-0 Astillerorrentzat, 5-12 Zumaiarentzat, eta Zarautzentzat 5-19. Hor dira beraz denborak, eta tarte handia, biontzi, tartea ipagarria Hondarribiak lorturikoa, eta orain Morales gaineska joango dira, bueltako luze honetan, Baserri. Ez dago dudarik, lehenengo referentzioetan 7 segundon alde ateratzea, hori gehien bat Astillerori, Zumaia eta Zarautz,
neko lanakin ibiliko dira txanda honetan aurre hartzeekotan, eta Hondarrabiak esan dugun bezala gaur estropada oso polite egiteko aukera handia ditula, batetik hori aldaketak, 3 aldaketa bakarri izan dira, baina nik uste dute oso ondo moldatzen direla itsasoko estropadetan, eta gaur hori erakutsi nahiko dute. 10 segundo orain, GPS-ak datuak ematen dizkigu hor duzue pantailan goikaldean, Hondarribik 10-11 segundo, hortxe, Astillero eta Zumaiari, Zarautz 18-ra. Eta orain dugu estropada, brankaz lan egin dute, ea orain nola moldatzen diren oparian, ikusiko dugu, itsas gora, 10 erditan izan da, pasatxo, eta itsas bera, 5 gutxiagotan izango da. Eta momentu hau, da egokia ikusteko ontziak bueltako luze honetan, bigarren luzean nola moldatzen ari diren, Astillero orain hobeto, Hondarribiak Astillerori 8, Zumaia 12, Zarautz 18, 19 segundora. Eta hortxe dituzue kokaturik ontziak. Eta ikusi beharko da, Astillerok nolako hobekuntza egiten duen atzoko egunetik gaurkora. Kontutan izan da nolako aldaketak egin dituen Salsamendik. Berak esan du, aurrez eskainitako elkarrizketatxo horretan, helburu zabal eta asko zituztela, helburu zabalak demoraldi honetarako, orain artean denak bete dituzte, baina jakina beste batzuk traineruko lana prestatzen jardun direla, zintzo eta hori antzeman behar dela, eta ez duela burua galdu nahi. Zaila da, nik uste dut, bi eremu desberdin horietan, bi modalidade desberdin horietan estropadak egin eta aurreko puntan egotea, nik uste dute ja taldeak Orillo eta Astillero eta Hondarribia ezigila aulki muguke horra bastarre utzila dukate beste talde guziak, eta nik uste dute baldintzatu egiten dula pixka bat traineruari begira bukatik berria derlakoz Espainiko txapelketa eta poliki denbora berdute moldatzen juteko. Mikel, aurrera Juana. Luis Mari Goikoetxea, Zumaiarra gurekin da, gaur bai tentsioa, atzoko estropadaren ondoren, lehenengo paladak eman zen dituzten atzo, Luis Mari, eta ez dakit uste baino okertxeago behar bada, zer esan dute arraunlariek, zer esan du entrenatzaileak? Bueno, nik arraunlarien ez ditzen, baina, behizkat itxen dut eta nik netzako nik neopen joman egon da, nik uste palatan pixkat gehitxo bezala bilinela. Guretzako eta 18 pala gehitxo, errekako baina gehiagi 18-19 bilinela, inkluso berroira inora bain, da gu amaseian nahikote gehiagi dugu. Eta, nik uste guretzako horrontzala, katza. Gaur itxaso zabalean, Hondarribia hasieratik aurre hartuta da, Astillerorekin lehian, orain 3. tokian zaudete, eta Zarautzatzean geratu da oso, orain zuen lehia, besterik erakutsi ezean behintzat hori izango da, ezta? Ea, lortzen duzuen txanda honetan ez ontzi bakar bati, besteren bati ere irabaztea. Hori da, guk albalin badu, Astilleroi atzien latzia izango, Hondarribia zaila izango, baina, saiatu merdu, baten balagatzen da, bitakon bat, Hondarribia netzako zaila izango, baina Astillero aukera do, atzien latzeko. Atzo ez ustekoren bat izan zen, aurten lan zailak denentzat ere, Nik uste, hemen dana diamen zemiek eta hemen dana preparatu itea eta ibili itea. Orduan, ikusiko dugu. Handik hasi india eta errekako estropaile, ez dia honak izaten, berez, gaino atzore bajamarrare bat zehon da, azkeneako jaura gehiago zan, baina, ondo, alare, buru altxata aurra zai behar du, lasai. Eskeri asko. Bale, zai. Goikoetxea jaunaren hitzak, esperientziaren hitzak. Hondarribiak Astillerori 7 orain, Zumaia 10, Zarautz 23 segundora, eta ia lan erditan dira. Hondarribia aurretik garbi, bigarren kale horretatik. Hasi dira maniobra egiten. Orbañanosek sartu du arraun txikia, bete-betean hortxe, ziaboga egiten Hondarribiarra. 10 eta 15 Hondarribiarren denbora. Bigarren Astillero. 3. Zumaia. 10-23 Astillerorrentzat, 10 eta 25 Zumaiarentzat. Handator 4. kaletik Zarautz zarrenen bata. Hortxe maniobra egiten. Zarauztarrentzat denbora 10 eta 23 segunduko atzerapenarekin lan erditan. 10-15 Hondarribiaren denbora hori da. Eta lehen brankaz lortu dute errentatxoa. Ea orain 3. luzean nola moldatzen diren ontziak, erabaki horra izan daiteke.
hau beti esaten dugu, indarraren garaia da, nekearen ere bai, noski, eta Astillero eta Zumaiaren artean bada burruka baserri, bigarren posturako Goikoetxeak azpimarratu bezala. Bai, badago borroka eta Zumaiakin ere, Zumaiak bigarren luze hori ona egin du, ez? Ziabogare polita eman du hor Zumaiak 3. kale horretatik, eta Astillero hori hurbildu egin zaio, ez? Ondarra bilak, hor lehenengo Ziabogan ateratako 7 segundu beraiek jarraitzen du Astillerorekiko, Zumaiari lehenengo Ziabogan 11 zituen